Biziminak zer da, ez da antzezlan bat, ikuskizun bada. Hiru esparru ezberdineko pertsona gea, eta ni musikatik dator, ni antzerkitikan eta Maddi artetikan. Eta, Biziminak da gatazka armatuek ladaizkigun minei buruz hitz egite deu, eta kultur esparru ezberdinetatikan adierazte deu, gure ikuspegitik batiz bat, ez? Gure bizipenetikan, gure inguruen guk jaso dituen min ezberdinen, islada bezala, eta gure pedradi dala esango genuke, ez? Terapia gisako gauze bat da. Dinamika izan da errexa, naturala, batzutan gogorra. Baina erran nahi dut, joan garela eraikitzen agitz errex bakoitzak bazituen zer, ez? Bai bere esparrutik eta bai igual bestearen, ez, kanpoko ikuspegia eta baina errexki joan gara sortzen. Bai, badaude Gehitzen eta kentzen. Bai, badaude jolasak. Batez ere kentzen, Hori da. orduan, nik hasiera batean testuak aitzez pisu gehiago zuen eta azkenean ez dakit, performancera gehiago jo du eta ez du holako linealidade bat igual. Bai. Ez? Bai, Ez hori da. dugula Dia jolasa gehiago, dia gure barreneko jolasak, eta gero asko lagundu digu, kanpotik, lagunek, bidelagunek izan dituenak, inspirazio iturri izan dituenak, ekartzen joan zaizkigun, baita modu naturalean eroi zaizkigun, testuek, kantu bat, ipuin bat, kontatzen zana osagokue, Pertsonaiek. pertsonaiek, bai, joan da pixkanaka garatzen, eta gero parte handi eta garrantzitsutako bat testigantzak. Gai konplikatua da, bakigu azkenean mina asko daudela eta horrekin errespetuz nahi izan dugu jokatzia eta ahalik eta behintzat, gure intentzio ez da izan ez bat goraipatzia, ez beste gutxio, ahalik eta Errespetuz. Errespetuen Mina sortu gabe eta Hori da. ez dakit, transgresio puntu hori bilatu gabe, erran nahi dut puntu horretan, ez, erran nahi dut, Eta nolabait, danan gainetik nik uste dut erantzunik eman gabe. Bai, hau da, batez ere gure galderak bizipena izateko dira, eta gure ikuspegia da, eta gero batu ditu benetan pertsonalki bizi izan dituen hiru min ezberdin batu ditu oholtza gainean, gurez gain, beste hiru. Nik uste dut egin deula oso barrutik eta oso benetan, pertsonalki indeko lan bada, eta errespetuz, beti errespetuz, eta beti erantzunik gabe. Hori da, erantzunek iruditzen zaigu azkenin ikuslik beak topa behar ditula, eta etortzea nahi, bakoitzak bere barne hausnarketa egingo, bere erantzunek edukiko ditu, eta guk hor ez dakigu zer ikusirik eta ezin dugu esan zein izangoan bidie. Egia norberan begia. Hori da, egia norberan begia. Kriston suerte izan dudalako egonaldietaz gozatu ahal izatea, ni Lujua, lujua. Bai, baina horren ez preokupatu behar izatea, ez dakit, etorri 3-4 egun honat eta lanera etortzea eta punto pelota, bertze zertan ez pentsatu behar, eta eraikitzea, ez, eraikitzea zure behar dituzun estenak edo, atretzo guztia eta hor gelditzea, eta abian goizen etorri eta taka. Jo, hori da, ez dakit, suerte bat da, nik ez dakit bertze tokitan nola egiten den, baina Egonaldin trukaketatako bat bai da herrien zerbait lagatzea, eta kasu hontan Gaztelekuko gaztiekin egingo dugu gure sortze prozesu elkarbanatzea, eta erakustie guretzat ze izen dan, ze lan egin deun. Martxuk bilen hemen oholtza gainean, gure gertu-gertu, gonbidatzen zaituztegu egotea, eta espero, guretzat plazer bat dana zuentzat hala izatea, ez? Da momentu polit bat pasatzi gurekin.